hiruak. Bueno, orain, galderak egiteko aukera duzue, eta espero dut aprobetzatzea. Bestela, datorren urte arteia ez duzue aukerarik izango, biltzar batean galderak egiteko. Galderarik? Txoin, mikroa eramango dizutela. Gustatu zaidala eta jakin nahi dutera, gustatu zaizkit hirurak. Hirugarrenak ez dit ez zer argitu, baina oso polita izan. Baina, neska hori, Jordanari. Intoxikazio baten ondoren, gurasoek edo arduradunekin entrevista bat izaten duzuela. Eta hori, pixka bat gehiago argitzea gustatuko litzaidake. Beti gomendatzen da olako episodio bat egoten danean, sustoa pasa danean bebai, bere pediatrak zita bat adostea gurasoekin eta modu horretan berriro gomendatzea gomendioak berriro finkatzea, ezta? Esan, hori medikamenduak leku on batean gordeta dauden ziurtatzea, etxeko produktuak beraien ontzietan eta umeen eskuragarri ez egotea, hori guztia berriro gogoraraztea, ezta? Ze batzutan gurasoek ez daukate hori ainargi eta berriro zita horretan galdetzen diozu eta medikamenduak non dauz, ezta? Eta momentu horretan, egia da guretzean adibidez badauzela gordeta, baina mamaren etxean joaten garenean, igual, OE alboko mesian deko zela gordeta, eta hori ere intoxikazio iturri bat izan daitekela, Orduan, berriro gogoratzeko gurasoei, ez bakarrik beraien etxean, baizik eta umea egon daiteken leku guztietan, bai medikamentuak eta bai etxeko produktuak edo beste toxikoak eskuragarri egotia. Eta gero, gazteen kasuan, etxe egitea gurasoekin eta baita gaztearekin ere, zergatik hori gertatu da, zelako ohiturak dauzen, eta horren inguruan kasuaren arabean neurriak hartu daitezken ala ez. Baina berriro hori intoxikazioen tratamendurik eraginkorrena lehen esan dugula prebentzioa dela, horrekin lotuta. Nire galdera koldori da, galdera praktiko bat, gauza teoriko asko epatu duzu, holan pentsatzeko, baina, atxo, tailer bat euki genuen nerabeari buruz, eta, plantatu zen kasu konkreto praktiko bat, nerabe bat sartzen da konsultan bere amarekin, baitu ja 16 urte baino gehiago, horren aipatu zu legalki, pertsona, mutil hori edo, neska hori, legalki bada ja bere osasunaren ardurauna. Baina, zuk berba nahi duzu egon bakarrik nerabe horrekin, ez dait, egoera berezi badagoelako, eta igual ikusten duzu amaren influentzia hor larregi dagoela, igual nahi duzu itxegin nerabearekin, baina amak esaten nuen ikusten duela, mutil edo neska hori ez dela, epatu duzuna ez dela gai, ez dela, hori zer, orduan, zelan konpontzen hori, amak dino ez, urdin duzu, uste duzu, bentsipioz, interpretatzen duzu posiblea baietz, eta zelan? Nik argi eta garbi esango nioke ama edo aita horri, bere semea edo alabarekin bakarrik hitz egin nahi dudala, eta mesedez gela usteko. Argi eta garbi, gai delako. Baina nik gurasoi ez diet ez dakit legea inoiz aipatzen eta, en fin, zera senitartekoei, hori, arazo hori soluzionatzen zuk zeu jakin behar duzu, ez dakit, badira 11.000 gauza, saldi, en fin, hori lortzeko, ez da? Baina argi eta garbi 16 urte baldin badu, eta zuk uste baduzu zerbait ies egiten zaizula edo asuntua ez daukazula argiegi edo garbiegi edo nerabe horrekin hitz egin nahi duzula, argi eta garbi, amari edo aitari eskatu, hori bakarrik esan, bakarrik hitz egin nahi duzula zerarekin eta kitxo.
eta gero beren arteko zera, harremana ikusiko duten nola konpondu, baina hori horrela egin behar da. Osea, ez da bakarrik komenigarria dela, baizik eta egin behar da. Gehiagorik? Bai, usua. Txain, mikroa eta guztiak entzungo dizute. Jordanari galdetzea, ea batzuetan lehen mailako konsultetara etortzen dira, ez dakite hartu duen, ez amonaren pilulak hori. Orduan, komeni alda karboia ematea edo hobeda larrialdetara bidaltzea eta ikusia? Printzipioz susmoa baldin badekogu eta ez bagaude ziur ez dauela hartu eta susmoa baldin badago eta hori medikamentu horrek kaldea eragin badezake, litzateke egokia karboia emoten hastia. Bai, azkenean 2 ordu dekoguz, bebaiz noiz gertatu dan galdetu behar dugu, ez da, karboia aktibatuak 2 ordu pasata bere eragina ez dago demostratuta orduan, baina bai kontsultara etortzen badira lehenengo 2 ordu horietan. Ikusten badugu medikamentua zein dan, edo naiz eta ez jakin zein dan, eta benetan susmoa dagoen hor intoxikazio bat egon daitekela, bai, karboiak egia da batzutan eragin kaltegarriak izan ditzakela, baina normalean ez da arazorik gabe emoten da, ondo hartzen dute suku batekin nahaztuta, eta hori kalte benefizio ez da, baina nahiko argi dago, orduan bai, emon. Arantza eta Jose Luis. Ez. Bueno, vale. Bueno, galdera simple bat eta koldori. Esan dezu bukaeran zuhurtasunarena. Da, zuhurtasun hori zer da? Bazpare zer egin gabe egotea? Edo adi egotea zer aholku emango zenuke? A ber, karo, esan dudanean gaitasun judizioak judizio zuhurrak direla, beste 2 judizio mota aipatu ditut, judizio klinikoak eta moralak. Ni orain gogoratzen naiz, ez dakit gure ziun, zer nolako eztabaidak izan genituen orain dela urte gutxi batzu, sukarra, leukozitosia, estula, radiografia oso patologiko bat, guzti hori zuen pertsona batek ea pneumonia zuen ala ez erabakitzeko. Eta badirudi, pertsona batek pneumonia duela esatea, ez dakit, begibistakoa dela, ez da, ez da. Ez da, pertsona batek pneumonia bat zuela esateko, momentu hartan behar genuen kultibo bat, eta ez dakit zer, eta esan nahi dut, judizio zuhurrak dira, ez dira politikoak, ez dira demostratiboak, ez dira evidentzian oinarritutakoak, evidentzia evidentzian oinarritutako medikuntza hori da, munduan sortu den gezurrik handiena, ez da. Evidentziarik ez dagoelako. Pentsatzen dugu, badirudi, arrazoinatu egiten duzu, zure kidekin eztabaidatzen duzu, geroz eta datu gehiago jartzen duzu mai gainean, adostasun batera llegatzen zara, baina biharamunean adostasun hori agian hautsi egiten da, ez dakit gernuan bakteria bat agertzen delako, ez da, beraz, eta hori da judizio zuhurra. Judizio moralak diren bezalakoak. Fundamentalistak kenduta, beti esaten duzunean, hori ongi dago, esaten ari zara, nire ustez, nire esperientzian oinarrituta, nik neu dauzkadan baloreetan oinarrituta, iruditzen zait egin duzun hori ongi dagoela. Fundamentalistek esaten dute hau ongi eta hau gaizki, eta ez dira hortikan mugitzen, ez da, beraiei tokatzen ez haienean behintzat. Judizio moralak ere zuhurrak dira. Eta gaitasunari buruzko judizioak, berdin, badirudi pertsona hau erabaki hau hartzeko gai dela. Pentsazazu, karo, 18 urte betetzen duzu eta erabaki dugu gai zarela. 18 urte duzulako.
Eta munduko lerdoena izango zara, baina 18 urte daukazu. Legalki, bai, legalki gai zara, oain, benetan de facto gai zara, erabaki zail hau hartzeko. Moraltasunaren aldetik judizio hori zuhurra da, baloratiboa, aldakorra, eta horrek ez du esan nahi, noski, horrek ez du esan nahi, nola ziurtasunik ez daukagunez, ez duzula ezer egin behar, ez, judizioa egin behar duzu, erabaki zuhur bat hartu behar duzu, eta erabaki zuhur horren gainetik tratamendu zuhur bat jarri behar duzu. Bai? Baina, begira, zenuako lasaitasunez esaten dugu ez gai da, 18 urte dauka, eta zer, bai? A ber, galdera bat Koldori ere. Begira, orain dela 36 ordu, egon nintzen nire 16 urteko semearekin, apendicitis batekin, bideko ama ospitalean, Larrealdetan. Eta sinatu behar nuen, paper bat, onartzeko eta baimen emateko. Agertu ziren 3 zirogoak, somos el equipo de cirugía de guardia. Bueno, ez dute zer abizenak, baina bi adjunto, 50 urtetik gora, biok, eta erresidente bat. Eta zuten, bada espada sinatu behar duzu papera baimena emateko. Eta nik, momentu horretan, bai beharrezkoa da, bada espada sinatu. Ez dugu argi, hori, 16 hori, adin hori beharrezkoa den aitaren sinadura, ala ez. Eta, momentu enten esaten du, baina, zirujagoak badakite zein den adina edo noiztik da, hori, 16 urte horiek noiztik. Eta badakite? Galdera ibaidi. Begira, eske, claro, bai. Hombre, claro, eske nik uste dut, asunto guzti hauetan, zenbat medikuk irakurri dute pazientearen autonomiaren legea, edo zenbait joan da, zenbat mediku joan da, lege horri buruzko bilkura batera. Inor gutxi. Zergatik, gu beste gauza batzu eta askoz garrantzitsuagoak diren beste gauza batzu eta arduratzen garelako, ezta? Baina gero ez dakigu oinarrizko, gauzarik oinarrizkoenak ez dakizkigu. Eta 16 urtekin pertsona batek sina dezake, autonomoa delako, legalki eta moralki zirugia bat onartzen duen ala ez. 16 urtetik bera, segun, zerean irudian jarri duan bezala. Gutxienez entzun behar zaio, beti. Nerabea beti entzun behar zaio. Baina, eta 14 urtetik 13, 16 urte tarte horretan, entzun behar zaio gutxienez. Baina 16 urtetik aurrera, gai da, bai legalki eta bai moralki. Bai. Ziru hauek zer egiten duten, ez dakit Ibai kontatuko digu. Nik neuk ere nahiko ez neukan argi, 16 urte zirela, argi eta garbi esan da, eta hori, baina askotan igual gaitasuna, lehen hori aipatu duna berak, ikusten duzun beste persona gai den, baina bai asko jotzen dugula, kirofanora juna horretik, gauzak alik eta zuhurren edo, seguruen, eta baita gure bizkat, hor gertatu daitekena pixka bat, aseguratzen bezala, eta paper baten firma batek horrek daukan balioa, nahiz eta relatiboa izan, askotan hortan heltzen gera, ziurtasuna bilatzeko, ez dauka logika askorik, baina. Bai, Oiana. Ez da galdera berez, da kasu bat komentatzeko ikusteko autonomiaren kontua, gure osasun etxean dago 5 urtetako ume bat, hitz egiten duenetik egia da superdotada dela, irakurtzen du 2 urterekin eta erabaki zuela bera ez dela mutila, erabaki ez, argi daukan neska dela, nahiz eta mutil gorputza daukan, badakideti egin dituztela gestio ezberdinak eta oraintxe bertan Osakidetzako gutxienez historia klinikoan eta eskolan neskatzat jarri dute, izena aldatu egin diote eta 5 urterekin. 5. Baina eske Gasteizen, gero hori eskuratzen da, eta duela gutxi Gasteizen olako beste kasu bat ere kontatu egin diote, baina honi oraindik ez diote onartu neska denik.
Bai, bueno, transexualitatearen arazoa oso berezia da, zeren, karo, batzuek esaten dute, zera adibidez zirurgia eta ahalik eta laizterren egin behar zaiela beren gorputzekiko lasaiago senti daitezen, ez? Beste batzuk aldiz, horren guztiz kontra daude, eta esate dute ez itxoin egin behar dela, desarrollatu arte, eta bar, hori oso eztabaidan dago. Eta hori ere, nire ustez, judizio zuhurra da. Zan dut, ikusten baduzu mutiko bat neska sentitzen dena eta neska dena, psikologikoki, zer da gizon ala neska izatea, ezta? Horre mugak nahiko fluidoak dira, ezta? Baina, bueno, olako arazoetan, hori ikaragarrizko eztabaida dago. Posturteko pertsona batek esaten badu, naiz eta gizonezko gorputza izan, emakumea dela, zer egin? Tratatzen hasi, zirurgia ahalik eta lehen egin, Ipar Ameriketan adibidez hori aldarrikatzen dute, ezta? Baina hori ere, ez dakit oso erabaki drastikoa da. Horrengoz bakarrik paperetan. Ja, bai, hori da. Baina, ez dakit, judizio zuhurrak direla eta, karo, ez dakit gizon eta, ze diferentzia dago gizon eta emakume baten artean. Noiz esan dezakegu lasai pertsona bat gizonezkoa dela edo emakumezkoa dela. Zertan oinarritzen dugu diferentzia sakon eta handi hori. En fin, bueno, horretaz beste egun batez. Ni badut beste galdera bat Ibairentzat, ez dut aukera pasatzen utzi nahi. Eta da, Jose Luisen semearen apendizitiz dela eta gertatzen ari zaigu azken bolada honetan diagnostikatzen ditugula ekografikoki apendizitiz akutuak umeetan, bai, 10 urtetik berako umeetan, eta ziruja hauek oso jarrera konservadorea izaten dutela, eta uzten diete, operatu gabe, esaten dutelako, sendatzen dela, batzuetan sendatzen dela berez. Kasu batzuetan egia da etxera bidaltzen dituztela, baina beste batzuetan komplikatzen dire, eta gero peritonitis eta guzti. Nire galdera da, zure iritziz, eta zuka nire badaukazu esperientzia, ziru jau erresidenta zara, baina familia medikoa ere bai, orduan bi aldeak bai dituzu. Apendizitiz akutu bat senda daiteke, apendizitisa ezarrita dagoenean, zen daiteke edo bakarrik hori latente geratzen da. Posible alda diagnostiko argi eta garbi bat edukitzea, ekografiarekin eta hori nolabait senda dadila bakarrik? Orain bai gaur egun asko erabiltzen da antibiotikoarekin tratatzen hasi eta itxoitea pixka bat, ez? Eta nik uste gaixotasun horiek antibiotiko eskuragarri ditugula, antibiotiko asko gehiago eta bai infekzio horiek pixka bat latente gelditzen direla, sendatzen direla, nik uste ez direla sendatzen, hori inflamazioa dagolako, hori oztu egiten da eta askotan gero beste ikusten dira baita apendizitisa kronikoak edo, liburutan ere agertzen da hori, bai inflamazio episodio desberdinak esaten dute eta horiek, ez dira peritonitisen bihurtzen edo ez dute evoluzio hori izaten eta pixkanakan bine hori jun eta etorri egiten da, eta bai, askotan, nik umeen zirugian ez daukate esperientzia, gorriak ez ditutelako beraiekin egiten eta oraindik ez dutelako beraiekin rotatu, baina bai galde komentatu nuen nereakin eta esaten zian, gaubean edo iristen baldin bada eta oso erraro dela momentu hortan bertan operazio egitea, usten dutela bigarren, horrengo goizerako eta karo, usten badezu momentu hori pasata, mina tratatuta, antibiotikoa jarrita, ume hori ez dagoela, momentu hortan, zuk igual ekografia egiten diozunean, honek apendizitiza dauka argi eta garbi,
eta horrengo goizean, tratamendua jartzen zaionean, igual lasaiago dago da, eta ez da berdin ikusten hori. Mila esker boderatzaile jauna, judizio zuhur baten eredua jartzeagatik. Argi eta garbi dago apendizitisa duela, operatu behar da. Eta beste dute, itxoin dezagonea nola evoluzionatzen duen. Mila esker. Eskerrek, claro, kolokan jartzen gaitu erradiologoak, gero, sendatzen da, edo sendatzen dela esaten dute, eta pentsatzen, jendeak pentsatzen dena da, apendizitisa etzela, ez? Eta hori ez da gertatzen, ia, inoiz. Bueno, beste galdera bat daukagu hor. Mikroa ez dakit non dagoen, bai. Entzuten doztean, bai. Niena zirau jaua, ni pediatra baino nahi, eta nik uste dudana da oso gitxi dakigula, ez? Otitisak hor daude eta horren gainen apurtxu bat badakigu, urtiotan antibiotikoagaz tratatu izan diez, eta ikusi da nien zein dan historia naturala, baina horretarako ikerkuntza asko behar diez, eta aukerak emon, tratau ez tratau konparatu datuak atara. Orduen nik uste dut inflamazioa mengua edo beste leku batekuak, ez da laberdina izango, baina zer gitxi dakigula historia naturalaren gainean, ez? Oso gitxi dakigu, azken finen. Eta ikasi indoguz, 11 gauza, 11 komplikazio, patologiaren gainean, beti ez, horren bueltan, eta nik intuizioz, pentsa ezaket osatu daitekela hori, ez dakite, baina hori ez baino lehenago, askoz ikerketa gehiago egin beharko genituzkela, edo aukerak eman, ez? Hori azken finean. Eta radiologoak oso beharrezkoak zaetela, eta zuk esan dezakezula baietz, eta nik ezetz, eta ez da horretatik urten duela egi potologo txuagoa, absolutua izan barik, ez? Bai, errekonozitzen dute, txantxetan nengoen. Bueno, galdera gehiagorik ez badago, bai igualdea. Ni ere bai txantxetara nintzen zen, apendizitisa da, ala ez da. Operatu behar da, ala ez da operatu. Baina hortako operatu egin behar da, ez? Hori bai da... Baina egia da batzuetan oso argi ikusten ditudala, ditugula barkatu ditudala esan dute, 8 milimetrotik gorako apendize bat ikusten badugu, hori bada, hori zuzen ikusiko bagenu bezala. Orduan batzuetan, egia da, eta nik uste hori guretzako laguntza handia dela, ekografistak esaten baldin badu, apendizitisa daukala, pues bueno, ja bideratu da zuaz, ja papera hartzen dezu, eta firmatu, eta kirofanera esan. Bai, eta horregatik ere onartzen dugu, 18 urtekin, erabakirik tontoenak hartzeko gai zarela. Bueno, mila esker eta...